Intsumisio mugimenduaren aintzatespenerako udal ekimen baten aurkezpena eginda gaur Iruñako udalean. Iruñako udalak udaltzaingoen eredu berria martxan jarriko du. 2019ko udaberritik aurrera 8 udaltzain ibiliko dira txirrindulan arretalanetan. Honen aurkezpenean aparteko zerbitzuak eskaintzagatik 17 domin banatu dira, 29 esker oneman eta hiritarren 28 aintzatespen eman dira. Lan ezbeharren egoerak nabarmen okerrera egin duela salatzeko ELA Lab, SK Steilas, N3 eta CGT sindikatuek protesta elkartaratzea antolatu dute zen patronalaren egoitzaren aurrean. Larunbateko manifestazioan parte hartzeko deialdia luzatu dute. Eduardo Santos ez da Nafarroko alduguko hautagai izango. Alderdiaren antolamentuari garrantzia emateko idazkari nagusia ez da azaroko primariotan aurkeztuko. Ingurumen hezitzaile talde batek materia organikoa nola banatu azalduko du gertutik. Nafarroko hondakinen prebentziorako bulegoa eta hondakinen partzuergoa mankomunitateko langileak prestatzen ari dira Nafarro osoan materia organikoaren biltzea hobetzeko asmoz. Medikuntza ikasketak 2019-2020 ikasturtean izanen dira martxan Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Ea zenolako berriak utzi dizkigun irailaren 28ak. Intsumisio mugimenduaren aintzatespenerako udal ekimen baten aurkezpena eginda gaur Iruñeko udaletxean. Iruñeko udalak alkatetzaren bidez bultzatu eginen ditu hala kartzelako aintzineko orubeari intsumisio parkea izena jartzeko ekimena, nola mugimendu horren omenezko ekitaldi instituzional bat egitea urriaren 6an. Iruñeko alkate Joseba Sironek gaur goizean aurkeztu du ekimena, non ekintza hoiez gain, intsumisio mugimenduaren aintzatespenerako adierazpen bateratua ere eginen baita. Adierazpen proposamena helduden urriaren 4ko osoko bilkuran aurkeztuko dute. Adierazpenaren testua prentsaurreko horretan eman dute ezagutzera EH Bilduko, Geroa bai, Arantzadi eta Izquierda Ezkerra udal taldetako ordezkariek, Jose Abaurreak, Itziar Gomez, Manuel Milera eta Edurne Jinok, urren ez urren, eta azaldu dute testua intsumisio mugimenduko bi lagunek irakurtzea proposatzen dutela. Bere parte hartzean alkateak gogorazi du 2001ko abenduan deuseztatu zela nahitaiezko zerbitzu militarra. Eta hori indarkeriari gabeko desobedientzia zibilaren lorpena izan zela. Nafarroan intsumisioak bizitza politiko eta soziala asaldatu zuen, eta 80ko hamarkadako protesta bakezale garrantzitsuena bihurtu zen. Jakina errepresioa berehala etorri zen, Nafarroko milaka gaztek kartzela zigorrak eta desgaikuntzak zigorrak ezartzen zituzten epaiak jasan zituzten. Desmilitarizatu gizarte baten aldeko konpromisogatik eta soldadutzaren aurkako desobedientzia mugimenduan aritzeagatik. Horrela udalak gogora ekarri nahi ditu gazte haiek inoiz aintzitetsi ezaien borroka eta intsumisio mugimenduak gure hiriari egindako ekarpen historikoa. Gartzela Zarreko orubea aukeratzerako aintzat hartu da, bertan espetxeratuta egon zirela Nafarroko intsumiso gehienak eta errepresio frankistaren biktimak zeinek gartzela horretan jasan baizituzten errepresioa, humilazioa, tortura, exekuzioak, askatze falsuak eta 11 eskubide urraketa. Memoria historikoaren aitortzaren hildo berean udalak AFNA 36 elkartearen eskaera aintzat hartuta zenbait gestio egiten ari da Gartzela Zarreko atea jatorrizko harriez berrera ikitzeko. Urriaren 6an egitekoa dena aintzatespen ekitaldi publikoan Pello Iraizoz artista eta arginak egindako monolito bat paratuko da. Monolito horren helburua izango da alkatearen hitzetan etorkizuneko belaunaldiei gogoraztea mugimendu horren eredugarritasuna eta Nafarroko gazten lidergoa soldadutzari buru eman zion protestan. Ekitaldia 12tan hasiko da eta intsumisio mugimenduaren protagonista eta sustatzaile izandakoak gonbidatuko dira horretara. Adierazpena gaur aurkeztu da bozeramaileen batzarrean eta haren testua jasotzen du monolito bat paratzea. Preso intsumisoek eta antimilitarizazio mugimenduan parte hartu zuten emakume eta gizon guztiek egindako borrokaren aintzatespen gisa. Gartzela izandako orubeari intsumisio parkea izena jartzearen alde egiten du eta bertan azalpen panel bat paratzea proposatu.
Adierazpena 4 udal taldek sinatu dute, Bildu, Gero Abai, Arantzadi eta Izquierda Ezkerrak. Eta prentsaurrekoan azaldutakoarekin bat modu irekian aurkeztuko da, gainerakoek ere bat egin dezaten. Edukia adostua izan da nahita ezko soldadutzari aurre egiteko insumisio mugimendua eratu zuten, personen kolektiboa ordezkatzen duten mugimendu nagusiekin. Jadanik eta espalditik zor bat mugimendu horrekiko eman zuen guztiarengatik, eta aipatu da nola izan zen momentuan burrikada bat Iruñan bertan Nafarroan, baina ikustet mugimendu honek egin zuen guztiaren ondorioz oihartzuna Europa osoan zabaldu izan zen momentuan. Hain garrantzia handia izan zuen. Nik uste gainera oso lotuta zegoen mugimendua beste mendetan ere Nafar jendarteak eman zuen erantzuna beti ere Espainiar Ejertzitoaren inguruko beharrak eta inposizioak. Eta beste aldetik ere azpimarratu nahiko genuke horrek suposatu zuen konpromisu bat, konpromisu oso handia, konpromisu horrek suposatu zuen momentu batean askatasuna ere galtzea, eta horrek suposatzen duen esku zabala eta horre bizi izan genuen momentu politoiek ez, eta gainera konpromisu izan zen justiziaren kontrakoa eta bereziki bakea eta askatasunaren aldekoa. Iruñeko udalak udaltzaingoen eredu berria martxan jarriko du. 2019ko udaberritik aurrera 8 udaltzain ibiliko dira txirrindulan arreta lanetan. Honen aurkezpenean gaur egin dena aparteko zerbitzuak eskaintzea saritu egin da, 17 domin banatuz. Ez hori bakarrik, 29 esker honeta hiritarren 28 aintzatespen ere eman dira. Udaltzaingo eredu berria hurbilagoa eta egungo mugikortasun irizpideekin bateragarria sustatu nahi du Iruñeko udalak. Horretarako lehen urratsa 2019ko udaberrian 8 udaltzainez osatutako talde txirrindulariarekin egingo dituzte beren ohiko funtzioak. Ostegunean, Zitadelako arma aretoan egin den ekitaldian aurreratu da udalak bultzatu nahi duen egitasmoa. Bertan, egon dira Itziar Gomez udaleko segurtasun eta elkarri bizitza zinegozio ordezkaria, Mari Jose Beamon lehendakaritza funtzio publikoa barneko eta justizia kontseilaria, Jose Luis Arasti Nafarroko gobernuko ordezkaria, Joaquin Galbe epaitegi nagusiko lehendakaria eta Jesus Munarriz udal zainburua. Ekitaldi ofizialian entzun da musika klasikoa, barrokoa eta euskal folklorea. Roberto Casado eta Michel Ora osatutako bikoteak txirula eta biolontxeloarekin. Udaltzainburuak ekitaldian azpimarratu du txirrindulen taldeaz gain Geokop aplikazioaren garapena. Udaltzainen lana azkarragoa ahalbideratzen duen aplikazioa Animsarekin garatutakoa. Ekitaldian 13 domina banatu dira, eta hori da Iruñako udaltzaingoak aitortzen duen aintzatespen gorena. Hauek dira Angel Beortegi, Miren Andone Pollo, Jose Javier Goyenetxe, Alberto Rodrigo, Jose Antonio Castro, Íñigo Pelarda, Yolanda Biedma, Santiago Esparza, Pablo Zugasti, Miren Diez, Jesús Huarte, Jose Javier Huarte, Iratxe Antón, Pedro Zúñiga, Jose Antonio Barbero, Alfonso Mendrano, Juárez eta Aimar Pérez. Jende aurreko esker onari dagokionez 28 banatu dira. Guztira, hauek dira. Jose María Barrios, Miguel Javier Franco, David García, Antonio Sánchez, Tomás Villanueva, Alberto Marcial Arriazu, Francisco Javier Lamela, Pedro Manuel Martín, Fernando Cobo, Carlos San Martín, Emilio Ibáñez, Ignacio Fermín Leuza, Manuel Antonio Márquez, Sergio Ruiz, Juan Armiño, Roberto Berche, Rodrigo García de Galdeano, Roberto Lumbier, Jesús Lecumberri, Juan Pedro Ferrer, Aimar Oloriz, Carlos Garralda, Nelia Fernández, Javier Zabalza, Francisco Cidrián, Víctor Sola, Francisco Grande eta Sergio González. Udaltzaingoak omena egin nahi izan die laguntza eman dioten zenbait persona eta erakunderi eta hartara herritarrei emandako 16 aintzatespen banatu dira.
Ana Carmen Arboniz, Blanca Ramos, Iñaki Pradini, Víctor Urabaien, María Jesús Redín, Arantxa Lekuona, Miguel Ángel Barón. Brian Alfonso Mendoza, Alain Tadjok-Ugne, André Couan, Ramón Arbizu, Juan Manuel Pérez, Nayara Agarraveres, Antonio Ruiz, Javier Flores, Carlos Fernando Elcano, Prudencio Marcos, Pablo Gamboa, Pedro Castilla, Nagore Gabilondo, Juan Manuel Pérez, Alessandra Juvenal, María Mercedes Beunza, Irene Galera, Mari Carmen Pascual, Eva Zúñiga, Silvia Razkin, Javier Palma. Aurten jubilatu diren udaltzainak ere gogoan izan dira. Javier Orrobaren, Ignacio Velasco, Javier Anaut, Francisco Fernando Estíbalez, Jesús Setayo, Pedro María Gómez, Joaquín Puy eta Jose Luis Sarasa. Nafarroako hondakinen prebentziorako bulegoa eta hondakinen partzuergoa mankomunitateko langileak prestatzen ari dira Nafarroa osoan, materia organikoaren biltzea hobetzeko asmoz. Nafarroko 11 mankomunitateetako langile teknikoek ostiral honetan amaitu dute enpresek, negozioek zein gizarteak oro har sortzen duten zaborretik materia organikoa banatzen kontzientziatzeko informazioa, nola helarazi jakiteko formazio ikastaroa. Ekintza hau pasaden ekainan onartutako hondakinen foru legearen baitan burutu da. Legeak 2022an Nafarroa osoan materia organiko guztiaren bilketa derrigorrezkoa dela zehazten du. Legeak zenbatutako helburu batzuk zehazten ditu 2020an 150 eta 2027an 160. Nafarroko hondakinen prebentziorako bulegoak eta hondakinen partzuergoak zalantzak argitu, akatsak zuzendu eta materia organikoaren bilketaren kalitatea eta kantitatea hobetzeko hainbat laguntza eta formazio ekintza jarri dituzte martxan. Ingurumen hezitzaileek materia organikoari dagokionez bizilagunek izan ditzaketen zalantzak argituko dituzte. Lan didaktiko hau gainera jatetxe, taberna eta saltokietan ere burutuko da, hala sistema honen erabilera egokia egin dezaten eta materia organikoa ondo bereiztu dezaten. Honek dakartzan abantailak ezagutuz. Azken finean, Nafarroko mankomunitatek hondakinak biltzeko dituzten modu ezberdinak errespetatuz, materia organiko bereizteko orduan laguntza eskainiko diete herritarrei. Formazioa ikastaroa pasadin irailaren 10an hasi zen eta lehendabiziko edizio honetan gizartearekin harremana duten eta kanpoko agenteekin aritzen diren entitateetako arduradunek hartu dute parte. Zehazki Araxe Goikoa, Baztan, Bidauzi, Bortziriak, Irati, Malerreka, Mendialdea, Sakana, Sanguesa, Zangoza, Izarbeibar eta Iruñerriko mankomunitatek, eta sistemas medioambientales eta Irusta entrepresako kideek. 4 hilabeteko epean formazio ikastaro berdina eskainiko zaie gainontzeko mankomunitatei. Hezitzaileak jada lanean hasita dauden Nafarroa osoan materia organikoaren bilketa ratioak gehitzeko asmoz eta herritarrei ostalaritzako profesionalei zein dendariei informazioa eskaini eta laguntza emanez. Nafarroko hondakinen partzuergoan egindako formazioa Inigo Gil, Oskar Rubio eta Jordi Pauzelsek eskaini dute. Ikastaroak 20 ordu izan ditu eta 5 jardunetan banatu da. Lehendabiziko hiruak bezeroarekiko ulermena eta gidaritzaren garrantzia nabarmentzera bideratu dira. Akzio planak martxan jartzera, bezero ezberdinak behar duten arreta eta arazoen irtenbideak bilatzera. Azkeneko saioek materia organikoa, arautegia materialak berreskuratzeko ratioak, hobetzeko hildoak, konpostajea eta bar izan dituzte ardatz. 2019-2020 ikasturtean NUPEN medikuntza ikasketak martxan izanen dira. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Kontseilari Maria Solanak jakitera eman duenez, Nafarroko Unibertsitate Publikoa 2019ko irailan prest izanen da medikuntza ikasketak eskaintzeko. Erizaintza eskaintzen den Osasun Fakultatean emango da eta horretarako handitu egingo dute eraikina. EH Bilduk parlamentuan egindako galdera bati erantzunez eman du xehetasunen berri kontseilariak. 3 esparru nagusitan ari da unibertsitatea lanean. Ikasketa plana, irakasle eta ikerlarien erakartzea eta medikuntza eskaintzeko eraikinaren egokitzapena. Nafarroko ospitale gunearen barruan kokatuko dutela adierazi du kontseilariak. Eduardo Santos ez da Nafarroako ahalduguko hautagaia izango.
alderdiaren edo taldearen antolamenduan lehentasuna jarri nahiean, idazkari nagusia ez da azaroko primarietan aurkeztuko. Eduardo Santos ez da Nafarroko Ahal Duguko hautagai izango. Alderdiaren antolamentuari garrantzia emateko idazkari nagusia ez da azaroko primariotan aurkeztuko. Nafarroko Ahal Duguko idazkari nagusia ez da hautagai izango. Oharbidez jakinarazi duenez ez da aurkeztuko foru hauteskundetan zerrendaburu izateko alderdiak azaroan egingo dituen primariotan. Alderdiaren antolamentuari garrantzia eman eta hura indartzea du helburu nagusi. Alderdiak kohesionatuta dago, indartsu eta baturik, eta betiko itxi dugu talde parlamentarioekin izandako atala nahasia. Ordua heldu da alderdikideek pauso aurrera emateko eta jendearen aldeko urratsa emateko. Horregatik, jaio ginen eta horregatik aurkeztuko dugu ilusiozko proiektu sendoa esan du. Gaur eman die jakitera erabakian Nafarroko Ahal Duguren zuzendaritzari, koordinazio batzorderi eta Nafarroko herritarren kontseiluari. Gaur eguzkitsu egongo da, arratsaldean ipar ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Larunbata goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da, arratsaldean ipar ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura gutxi jaitsiko da. Igandean giro, atsegina, baina egunaren bigarren partean lainotua egongo da. Eguerdian arte, zeroa laino gutxikin baina arratsaldean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldea eta gauan lainotzera egingo du. Temperaturan gora bera handirik ez. Intsumisio mugimenduaren aintzatespenerako udal ekimen baten aurkezpena eginda gaur Iruñeko udalean. Iruñeko udalak udaltzaingoen eredu berria martxan jarriko du. 2019ko udaberritik aurrera 8 udaltzain ibiliko dira txirrindulan arretalanetan. Honen aurkezpenean aparteko zerbitzuak eskaintzagatik 17 domin banatu dira, 29 esker oneman eta hiritarren 28 aintzatespen eman dira. Lan ezbeharren egoerak nabarmen okerrera egin duela salatzeko ELA Lab, SK Steilas, N3 eta CGT sindikatuek protesta elkartaratzea antolatu dute zen patronalaren egoitzaren aurrean. Larunbateko manifestazioan parte hartzeko deialdia luzatu dute. Eduardo Santos ez da Nafarroko Ahal Duguko hautagai izango. Alderdiaren antolamentuari garrantzia emateko idazkari nagusia ez da azaroko primariotan aurkeztuko. Ingurumen hezitzaile talde batek materia organikoa nola banatu azalduko du gertutik. Nafarroko hondakinen prebentziorako bulegoa eta hondakinen partzuergoa mankomunitateko langileak prestatzen ari dira Nafarro osoan materia organikoaren biltzea hobetzeko asmoz. Medikuntza ikasketak 2019-2020 ikasturtean izanen dira martxan Nafarroko Unibertsitate Publikoan.